Donostiako Axular Lizeoko eta Andoaingo Lasalle Berrozpeko ikasleak dira First Lego League lehiaketan finalista geratu direnak. Txapelketa mundu mailan antolatzen da, 10 eta 16 urte bitarteko ikaslei zuzenduta dago zientzia eta teknologia sustatzeko helburuarekin. Gaur diputazioan hartuak izan dira. Ikasleek beraien proiektuak aurkeztu eta azaldu dituzte. Gauza da, bilatu hartzela arazo bat gure inguruan edo gure herrian, eta beraz konturatu ginen Andoainen nahiko aldapa eta eskailera ugari daudela. Beraz horri irtenbide bat atera nahi genien. 8 pertsonentzako, elbartuentzako ere bai. Gero jarriko genuke espaloi bat, dena seguruago egoteko, eta hori da bera komentatu duen eskubikoa da, bera komentatu duen pasarela. Rota zezkan arazo guztik irtenbide bat aurkitu, arazo guztik irtenbide bat aurkitu. Adibidez, mailaen zuzen etzala juten, topea bezala jarrita zuzen jun. Pieza bat etzala ondo jartzen, pieza hori birmoldatu. Diputatu nagusiak bere animo guztia eskaini die ikasleei. Eta ikuste dut, zuek ikasketa guztie bukatu ondoren, bakoitzak erabakiko du profesionalki noruntz joango den, baina trebakuntza baina jasotzen ari zaretela. Hau ez dela jolasa, baizik dela benetan pertsona zuek aberasteko eta trebatzeko bide bat. Nire uste hori oso argigarria dela. Ikuste gainera ilusio zabiltzatela eta oso motibatuak. Eta orduan, nik uste horrekin berarekin irabazi duzuela. Datorren astean Turkiara bidaiatuko dute, Istanbulen ospatuko den First Lego League txapelketaren finalean parte hartzeko.